I want you to know that I'm happy for you. I wish nothing but the best for you both. I know the version of me, is she perverted like me? Would she go down on you in a theater? Does she speak eloquently? And would she have your baby? I'm sure she'd make a really excellent. Gaurkoan ikusi zaitugu gol pare batzu sartzen, eta zorionak, ze 9-3 irabazi duzu, ez? Bai, bueno, emaitzak pixkat engainosoa da, porque jungea irabazten, baina gero jarri 3 bat, eta pixkat nervioso garria, eta baina, bueno, bek remontatzen gundien egin guk esartu ite denun gola, orduan azkenen, irabazte lortu dut, eta guztua. 6-3 irabazten ari zinetenean, justu portero saliente edo jarri dute jokalari hori, hor ja gauzak alatu egin dira, ez? Bai, bueno, gu paganekin jarriko zuela portero jokalari, eta entrenatzen ditu gari bai. Eta, bueno, ondo atzen defenditu, eta baloia galtzezuenen aprobetxatu, gola sartzeko, eta maitza gola hori reflejatzeu, sartu diteula, lapurtu eta gero baloia. Gaurkoan ere, notizia txarrak izan dituzue partiduan, izan ere, txartel gorri bat izan da hor tartean, jendeak kexak aritu da, horia zela, ze iritzi duzue? Bai, bueno, esate zuen gorria zela arbitroak bitetu, azken jokalari ezalako porteroa, eta baloia ez duikutu, orduan gorria eta dio, baina kontua jokalaria banda aldea zijoala, eta etzeukela ez gola sartzeko aukera hundik, orduan horregatik gure ustez hori ate hartzun da, nastin da jokaldi hortan, baina, bueno. Portero gero, atean porteroare oso ondo haitua, eta mitzat irazte lortu du. Eta hurrengoan unduzu da? Hurrengoa Asturiasen jokatze du, Rompienten kontra, eta viajea hundia, eta ikusiko, gaina ondo dabilen ekipoa da, aurten kategori honetan dagoen lehenengo baldia aurten, da, zemuz iraztea lortze deun, da. Más que duro, ha sido un desastre para nosotros. Hemos salido súper mal al principio, en la primera parte. Ellos han salido súper enchufados y ya se han puesto 3-0 muy fácil, con errores nuestros, 2 de los goles. Y luego en la segunda parte con 3-1 hemos tenido la superioridad, pero no hemos metido. Y a partir de ahí ya nos hemos vuelto un pelín locos nosotros y ya ellos han aprovechado. Así que mal partido nuestro y ellos, bueno, han aprovechado las que han tenido y... Bueno, la temporada dura en principio porque descienden 8 equipos de los 16 que somos, entonces dura. Estamos siendo muy igualada y de momento bastante mejor de lo que esperábamos. Estamos cerquita de los de arriba. Ahora no sé cómo quedará la situación y dependiendo de los resultados, pero bueno, podemos estar cerquita y el objetivo nuestro es mantenernos. You should know. Did you forget about me, Mr. Duplicity? I hate to bug you in the middle of dinner. There was a slap in the face, how quickly I was replaced. And are you thinking of me when you fuck her? 'Cause the love that you made was a table that ain't good enough for you to be open wide. No. Gaurkoan, bigarren zatian hemen ikusi zaitugu jolasean zu, portero lanetan, eta zer moduz aurkitu duzu partidua? Bueno, atakatzen ez, bestek ja irabazten eginen, lauta bat, da ja defenditu inbartzen, da bek baloia mugitzen, da gu aldan bezala defenditzen ez. Izan ere, gaurkoan Josebari tarjeta gorria atera dite, txartel gorria, eta zuretzat aukera ona ez, beti ere jolasteko? Bai, ez da oso justua izan, baina, bueno,
Esan digute oso ondo aritu zarela partiduan, taldekidea gustura dituzu, hori ona izango da, ez? Bueno, bai, entrenatzen da ibiltzea, da, bueno, bigo sartizkiue, falta estrategikin, da, hoi konpondu inbarria, ez? Hoi ez da, hola ez dira partiek iraziko, hola. Baina erresago izango dira gola sartzea falta estrategiekin jolasean normal baino, ez? Bai, ezagizu beste zein behauen, da momentu azkar baten dezizio azkar hartu bat eta hori zaila izatea. Urrengo partidua Asturiasen duzu ez? Zu jolastuko duzu ez? Bai, rompienten kontra aukeu Asturiasen, da, a ber, nola zehatze duen, jutean partida, da, a ber, prepatze duen pixka, da, a ber, gara iatatzean. Gogotxu ez? Bai, gaina oain arte empate batzuk eta indikeu, da, pixkat aurreko ekipok harrapatu nahien, ba, hoi, urrengo hasten irazi markoa.